Epaiketaren lehenengo jardunaldian azaldutako tesiak indarra galdu dute epaiketaren bigarren saioan. Zenbait guardia zibilek arostegian indarkeriarik ez dela erabili ontza eman dute. Osasun garraioko zerbitzu emango duen sozietate publikoko langilek jarduera hasi aurretiko prestakuntza jasotzen dute. Iruindarren etxea izanen da 2025ko San Ferminetako kartela balkoietan eskegitako arropa islatzen du. El Fantasma de la Ópera Tosca Ballet Nazionala, Sokolov eta Sagual aurkitzen dira Baluarte Fundazioak 25-26 denboraldirako dituen proposamenen artean. Euskal Herriko txistulari gazteen txapelketan txapeldun izan dira baztandarrak. Atzo deklaratu zuen Guardia Zibilak, nagusiki deklaratu zuen etzela violentziarik egona kanpadan eta etzuela deliturik ikusi. Eta gaur oraintxe sartu dira auziperatuak eta publikoa babesa ematera, eta gaur polizia foralak deklaratuko du eta denbora ematen badu gure aroztegiko testigoek, eta hoixe, nola jaten den gaur eta absoluzioa eskatzera. Epaiketaren lehenengo jardunaldian azaldutako tesiak indarra galdu du astearteko saioan. Zenbait guardia zibilek arostegian indarkeriarik etzela erabili ontzat eman baitute. Egitasmoaren aurka zirenek langilekin katu eta zakurraren antzera jokatzen zutela, uniformedunei kantuka ibili zirela. Honelakoak gertatu zirela aipatu dute, baina gehiagorik ez. 2021ko apirilean arostegian egindako diligentzietan parte hartu zuten Guardia Zibileko zenbait agentek asteartean egiaztatu dutenez, Iruñan baztango 7 bizilagunen aurka egiten ari diren epaiketaren bigarren saioan ez da egiaztatu indarkeria gertakaririk izan zenik obren aurkako protestetan. Fiskaltzak eta akusazio partikularrek eskatuta deklaratu dute guztiek eta euren nortasuna babesteko neurririk hartu gabe deklaratu dute. Jarrera baketsoa zuten, ez nuen hitzezko indarkeririk ikusi adierazi du Elizondoko postuan, destinatuta zegoen institutu armatuko agente batek. Protestan parte hartu zutenek obrekin jarraitzea ez zutela nahi esaten zutela, eta lan egitea eragozten zioten langilea etxera joan zela eta kito gaineratu du. Urdazubiko postuan lan egiten zuen eta hainbat aldiz bertaratu zen agente batek adierazi du jendea joan zela kanpaldira, baina zehaztu du ez zuela inor ikusi makinetara igota, baina langileak kexu zirela ezin zutelako lanik egin. Era berean azaldu du hodi bat jarri zutela errekatxo batean, ibilgailuak pasatzen ez usteko, eta bertan manifestariak eseri egiten zirela eta lo ere egiten zutela. Elizondon lan egiten zuen bertze agente batek azaldu duenez, zerbitzuan sartzen zen bakoitzen arostegira joan behar izan zuten eta protestetan parte hartu zutenek euskeraz abesten ziguten. Honen iritziz manifestarien helburua lana galeraztea zen, baina mehatxuri gabe. Oronoz Mugairiko lanpostuko agente batek adierazi du ez zuela indarkeririk ikusi arostegian, baina herrietak entzun ditu. Egoera, katuaren eta sagoaren jokoa bezala definitu du izan ere protestetan parte hartu zutenak makina baten aurrean esertzen ziren, baina segurtasun indarrak iristen zirenerako alde egiten zuten, haien ustez norbatek informazioa ematen zielako. Horren harira adierazi du sare sozialetan argazki bat ikusi zuela non bera arostegiera sartzeko bide batean agertzen zen, urrutitik hartutako irudi batean. Inoiz ez nuen indarkeririk ikusi errepikatu du defensaren galderei erantzunez. Iruñako unitate batean destinatutako institutu armatuko kide batek adierazi du ez zuela larderia fisikorik ikusi, baina bai hitzezkoa. Makinaren aurrean jartzen ziren azaldu du. Elizondoko lanpostuko bertze agente batek protestan parte hartu zutenen jarrera pasibotzat jo du eta ukatu egin du indarkeria ekintzarik egon zenik. Guardia Zibilei aur kanta bat txakurtxo bati buruz oihukatu zietela kontatu du, pintxo-pintxoren bersioa bat zela azaldu du eta uniformedunak iraintzeko asma zutela uste bazuen ere ez zuela gaizki hartu. Etxalarko postuan destinatutako bertze agente batek azaldu duenez, Guardia Zibileko kidek
Iz jario handiarekin eserialdia batean parte hartzen ari zen talde bat identifikatzea eta desegitea lortu zuten. Naiz eta hoietako batzuk hobeto antolatuta zegoen bertze talde batekin bat egin zuten. Adierazi duenez, bigarren talde horretan buruzagi bat zegoen eta postuko komandanteak Garbine Eliztegi bezala identifikatu zuen, bertan hartu zuten argazki panoramiko baten bidez. Prozedura hori lanpostuan 30 urte daramatzan sarjentu batek erabili zuen protestako bertze parte hartzaile batzuk identifikatzeko. Hain zuzen ere, Elizondon 25 urte daramatzan agente batek azaldu du auzipetuen identifikazioa egiteko Guardia Zibilaren Iruñeko egoitzatik bidali zizkioten argazkiak eta bideoak erabili zituela. Hala, adineko personekin ez zuen arazorik izan haien nortasuna zehazteko, baina aitortu du ez zituela gazteenak ezagutzen eta horregatik haraneko bizilagunei galdetu zien. Defensaren galderei erantzunez ez du zehaztu nahi izan nor ziren gazteen nortasunari buruz galdetu zien persona horiek. Herriko jendea nire konfiantzako herritarra gisa deskribatzeaz harago. Deitu nien fotogramak erakutsi nizkien eta identifikatu egin zituzten. Ondoren, agenteak izapideak sinatu zituen. Bideoak eta argazkiak gertakarien tokikoak eta momentukoak ote ziren egiaztatu ote zuen galdetuta agentek ezetz erantzun du. Astearte goizean elkartaratzea egin da berriro auzipetuei babesa emateko eta soluzioa eskatzeko. ELA sindikatuaren ustez, arostegiaren bueltan gertatzen ari dena argi eta garbi erakusten du kapitalismoaren aurpegirik basatiena. Hori ikusten dugu 3 ikuspuntu ezberdinetatik. Batetik ikusten dugu nola Palazio Arostegia bezala enpresaren diru goze asezina daukala. Hori erakutsi zuen proiektu xahutzaile eta espekulazio proiektu hau martxan jarri zuenean, eta orain ikusi duenean aurrera ezin duela egin eskatzen du 43 milioi euroko kalte ordaina. Bestetik ere ikusten dugu nola horrelako proiektuak eta horrelako enpresek gobernuen babesa jasotzen dute. Gogoratu behar dugu proiektu honi Yolanda Barcina gobernuan zegoenean PSIS bitartez egitea 2015 urtean erabaki zuen, eta baita ere gogoratu behar dugu bai Barkosen gobernua eta bai Txibiteren gobernua proiektuaren alde agertu zirela. Eta hirugarrenik ere uste dugu erakusten duela kapitalismoa mugimendu sozialak kriminalizatu nahi duela. Eta hori argi geratzen da zigor eskararekin, eta azkenan 7 auziperatuei hauei aurpegiratzen dietenai talde kriminal bat direla, eta horrekin kapitalismoak egin nahi duena da mugimendu sozialak disiplinatu. Honen egoera honen aurrean, ELA sindikatua beti proiektu honen aurka agertu da, eta gaurko egunean auziperatuei babesa eta elkartasuna adierazteaz gain egin nahi duguna da beraien absoluzioa exigitu, eta horregatik gaude gaur hemen. Gaur hemen zenbait sindikatu gaude, besteak beste elkartasuna adierazteko eta politika punitibista horrekin laguntzen dugun bukatzeko. Guk uste dugu herrialdea, bertako kultura eta natura oro har defendatzea ez dela delitua inondik inora, eta horregatik etorri gara. Orduan espero dugu aterako dena absoluzioa izanen dela, eta hola ez baldin bada, borrokan jarraituko dugu. Hainbat sindikatu bildu gara gaur hemen auziperatuei elkartasuna adierazteko, euren absoluzioa eskatzeko eta Arostegia proiektuaren aurkako gure posizioan berresteko. LAB sindikatu hasieratik kokatu da Arostegia proiektuaren kontra, proiektu antidemokratiko bat delako Baztango langileen eta herritarren borondatearen gainetik inposatu nahi dena, diru gozez, eta gainera badelako Baztango herriarentzat eta eskualdearentzat proiektu sozioekonomiko prekario bat proposatzen duen proiektu bat. Lan prekarioetan oinarritzen dena, lurraldea kanpokoei ematean oinarritzen dena, etxebizitzaren garestitzea ekarriko duena, eta beraz, batzutan irabazi ekonomikoak mahai gainean jartzen badira ere, hauek ez dira Baztango langileen eta herritarren onurarako proiektu ekonomikoak, eta horregaitik ere, aldagai horregaitik ere, LAB sindikatutik uste dugu Arostegia proiektua ez dela proiektu onargarri bat eskualdearentzat, eta gainera salatu nahi dugu horren aurrean Baztango herritarrek egindako protesta kriminalizatzeak dakarrena dela protestarako eskubidea kriminalizatzea, beraz bada eskubide zibil eta politikoen kontrako eraso bat
epaiketa honetan ikusten ari garena. Horregaitik, elkartasuna adierazi nahi diegu auziperatuei, baina baita ere euren absoluzioa eskatu eta behingoz arostegia proiektua bertan bera geratu daia. Asteartean izan da Bideanen egoitza nagusian Iruñeko Agustinos Industrialdean 400 langile subrogatuei ongi etorri emateko lehen jardunaldia. Maiatzaren 31tik aintzinera zerbitzu ematen hasiko baitira Nafarroko Garraio Sanitarioen sozietate publiko berrian. Osasun departamentuaren mendeko sozietatea. Jardunaldien helburua da langilei integrazioan laguntzea, erakundearen antolaketa kultura ezagutaraztea eta ofizialki martxan jarria aintzinetik sor daiteken edozein zalantza hurbiletik eta zuzenean konpontzea. Atzoko saioan Alberto Lafuente, Bideaneko zuzendari gerenteak konpromisoa eta hurbiltasun mezu bat helarazi du. Gure helburua kalitatezko osasun leku aldaketa eraginkorra eta gizatiarra eskaintzea da eta hori posible egiten dutenak zaintzetik hasten da profesionalak. Lafuenterekin batera Francisco Fernández, Nafarroko Enpresa Korporazio Publikoko zuzendari nagusia izan da baita Bideaneko gainerako zuzendaritza taldeare. Jardunaldiak gaur jarraituko dute, asteazkenean Iruñako egoitzan eta Ortzegunean maiatzak 22 amaituko dira azken saio batekin, Tuterako egoitzan Las Labradas poligonoan. Hilaren hasieran Fernando Domínguez osasun kontseilariak eta Alberto Lafuente Bideaneko gerenteak iragarri zuten bezala, Bideanen martxan jartzeak zuzeneko kudeaketa publiko baten aldeko apustua dakar, flota berrituz eta pazientearen arretan oinarritutako eredu bateratuz. Jarduera hasi baino egun batzuk lehenago, ekitaldi instituzional bat egingo da Iruñako egoitzan. Sanferminetako janzkera tipikoa irudikatzen du kartelak, arropa xuria eta gerriko eta zapigorriak. Iruindaren etxea 5. kartela zen eta herritarren botoak gehien jaso ditu. Hain zuzen ere botoen 29 bat jaso du Sandra Nadal Vital, artista iruindarrak egindako kartelak. Joseba Siron, Iruñako alkateak eta Maider Beloki, kulturjai, hezkuntza eta kirol zinegotziak, prentsaurrekoan eman du kartel irabazlearen berri. Sandra Nadal Vital egilearekin batera aurreko urteekin alderatuta aurten jaso dira herritarren boto gehien. Boto kopurua eta bozkatzeko eguna kontuan hartuta. Izan ere 10.475 boto jaso dituzte eta 12 egun izan dituzte bozkatzeko, maiatzaren 7tik maiatzaren 18 arte. Soilik 2019an jaso ziren boto gehiago, 10.629 boto, hala ere, bozkatzeko 15 egun izan zituzten urte horretan. Iruindarren etxea kartelak 4.086 boto lortu ditu, boto guztien 29 bat. Alde handiz izan da boto gehien jaso dituen kartela, 4. kartela. Festaz bete-betea geratu da, 2. postuan 1.849 boto jaso ditu, boto guztien 17,75. Kartelaren bidez Sandra Nadalek simbologia sakonagoz islatu nahi ditu arropa garbitzearen eguneroko ekintza eta bestetarako prestatzea. Artistak olio pintura erabili du kartela sortzeko eta Iruñako tradizioi eta hiriaren eta iruindarren identitateari keinu egin die. Lehiaketaren hasieran dosier bat entregatu zuen eta haren bidez azaldu zituen kartelaren nondik norakoak. Irudi abegitsua da, egunerokoaren simbolo boderetsua. Ez da arropa bakarrik, arrotasunez eskegitako gure identitatearen isla ere bada, batzen gatuen tradizio komuna. Arropa esekitzek hutsak adierazten du jaia, gure etxearen parte direla ez dira ekitaldi bakanak, baizik eta gure bizimoduaren eta sentitzeko moduaren etapena. Izan ere, Nadalek zaintza errutina eta bizikidetzaren arteko antzekotasunak nabarmentzen ditu eta arropa esekitzearekin, harrera egitearekin, epeltasunarekin eta komunitate esenarekin lotzen ditu. Izan ere, gure jaietan jende guztia, izan hemengo edo kanpotik etorria, babestuta sentitzen da ongi etorria etxean. Kartelaren bidez, artistak gonbita egin nahi du, murgildu eta parte hartzera ospakizun batetik harago doan, zerbaiten parte izatera, familia ireki bat ateri gabeko etxean. Lehiaketa hau irabazteagatik lanak inguruan, Espainiako estatuan eta nazioartean izanen duen oihartzunaz gain, 5.000 euroko sari ere jasoko du. Sandra Nadal Vital,
Iruindarra artista plastikoa da eta pinturak pizten dio grina. Marisol Esparzaren lantegian hasi zen pinturan txikitan. Marisol Esparzari esker dihardu pinturan eta bere idei propioak islatzeko gai izan da. Gaur egun Sandra diseinatzaile gisa lan egiten du errotulazio enpresa batean eta lantegi propioa du artista grafiko gisa aritzeko. El fantasma de la ópera musikala, Tosca opera antzestua, Espainiako Bale Nazionala eta Grigori Sokolov pianista eta Jordi Zabal gambista eta musikologoa bezalako izen handiak daude Baluarte Fundazioak ekaina eta urria artean programatuko dituen proposamenen artean. Fundazioak atzo aurkeztu du Baluarte Auditorion denboraldi nagusia eta Nafarko Orkestra Sinfonikoaren 25-26 abonu denboraldia, Nexos izenekoa. Ekitaldian izan dira Rebeka Esnara Kultur, Turismo eta Kirol Kontseilaria, Ruben Jaukikoa Fundazioko eta Noseko zuzendari kudeatzailea. Euskal Herriko txistulari gazteen txapelketako 3. edizioa jokatu zen pasaden larun batean Bilbon eta 3 kategorietako bitan txapela jantzi zuten txistulari baztandarrek. 13 eta 17 urteko txistulari bakarlarien mailan txapeldun suertatu zen Izar Inbuluzketa Arroabarren Elizondarra. 2023an eta 2024an ere txapeldun izan zen Inbuluzketa. 12 urteko edo gutxiagoko txistulari bakarlarien mailan berriz Erratzuko Mikel Altzate Kordoba izan zen txapeldun. Maila hontan 2. saria eskuratu zuen Jone Inbuluzketa Arroabarrenek Izarren aizpak.